Begira, oinez dabil bere panjeatik, oinez dabil eta ez du mapik non galdote ziteken. Galderak galdetzen dizkion buruari, galdetzen du panjean oraino iritsi daiteke. Ta oinez jarraitzen du begira zer duen, bere oinen azpian zapaten aztarnak jarraitzen. Gaur ez da bere bufanda zoroitotzan du, baina oinez dabil jakin gaude zein irestua den. Kontaidazu zein den zure izena, zure minez jakin nahi dut. Begi edertako ibelutzi zureari hurbiltzen erortzeko berriro. Galbidean, galbidean, aurkitu dute. Galbidean, galbidean, aurkitu dute, aurkitu dute, aurkitu dute. Hilik ziurrenik asteazken gau hartan konturatu ez bazinen ere, begi edertako ibelestatu kolpea zarri zenuen nere buruan. Galbidean, galbidean, aurkitu dute. Galbidean, galbidean, aurkitu dute, aurkitu dute, aurkitu dute. Hilik jarrai
nahi sentiaraztea keinu huts batekin babesa ematea. Izan ere gauzek ez dute nahi genuen bidea hartu. Izan ere da mundu horretik hobeto dugu borrokatu. Izan ere gauzek ez dute nahi genuen bidea hartu. Izan ere da mundu horretik datorrena borrokatu. Naufragoei asteroideen antokira irterak badakizuen ondiren espazio untzietan eta sanbradan aztertu zuten jakitsuenek ebatzia zuten azalbarurako unibertsoa kuantifikatzeke egun nura maitu aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Neonezko argiak nola ikun sentiratzen gintuen noben esanez azkenean gizaki orok aurrekin behar dio bakarik azkeneko instantean azkeneko batxari egun nura iritsi aurretik erabaki hartu beharra izan zuten. Ies egin alabetan itxoen errugabeak zirela antzesteko. Eta larritzen hasi zen ametxera hien asanbladatan bi aukera soili ditut, bi aukera soili ditut. Erabaki bakarra hartu nuen ezena tokira igoko nintzela gure azken funtzioa eskentzeko hilbeti artistan betirako. Erabaki bakarra hartu nuen ezena tokitik etxiko
ez dakit eskuaz gogor eutsi samurtasunaren ardatzari esan zuen azken hitzak izan ziren ze izango danitaz eskuak zabaltzean noruz abiatuko
batekin azken kolpea eman genuen. Ardo bikaztuen lagunik minena, izatera heldu nintzen. Irikus ezinetan argirik ez, elkar laztandu gaitezke.
esaldi simple batekin hasiko naiz, kafea erreda baina. Egun honak eman dizkidazu, hotz egiten du gaur etxean. Beste erabatetan hasiko naiz, goizero frakantzita formak, zure hilean gauza ederra, kaosa gauza txikitan. Zer da zure ilusio ez gaurkoan, galdera handiegian, gauza simple baterako. Etxea momentu zoriontsuez bete du baina batzutan, korapilo bat eztarrian, lasai elkarrekin gaudeta. Zer da zure ilusio ez gaurkoan, galdera handiegian, gauza simple baterako. Zerbaik
esan beste gauzak ondo egin ziren gaurko egunean nire fusilamenduan goruz begiratuko dut zerua oskarbi dago azken gabean bizitzari eutxi diot zainera prestatzen agure romantiko bat baina lanagre faltan botako zaitut esan beste saia hobeak izaten gaurko egunean nire fusilamenduak ez du gehiagirako balio baina banagre zerua garbi ikusten dut ontzia piztuko mandante itxasoan ainurotik sentimena oren urbil denbora da ez dugula hartzen kapitxorik atzoko azken tabernetan ezin dudan ikusi zure lagunez oroitzen
dira pentsorik. Atzoko azken tabernetan ezin dudan ikusi. Zure lagunez oroitzen alteran gutxi bada ere. Zure lagunez oroitzen alteran gutxi bada ere. Gabe ez nabil